Gernika Lumoko udalak aurtengo inauteri edo aratusteak bertan bera ustea erabaki du. Udalak agiri bidez esan du erabakia hartu duela jende pilaketak eragozteko eta herritarren segurtasuna, ongizatea eta osasuna bermatzeko. Pandemiaren ondorio sortutako egoera dela eta jende pilaketa handiak edo festak zein ekitaldiak ez burutzea erabaki du. Erantzunkizunez hartutako erabakia dela gaineratu du Gernika Lumoko udalak. Gaur eguneko testuinguruan, orain arte aratusteak edo inauteriak nola bizi izan diren ospatzeko ezinezkoa dela, gaineratu du udalak. Jokin Garatea, Gernika Lumoko kultura zinegotziak esan duenez, zentzudunak izan behar gara eta herritar guztien ongizateagaitik lan egitea da Gernika Lumoko udalaren helburua. Horregaitik, aurten ez da aratusterik, ez da inauteririk izango Gernika Lumon.